Irakasgaia ez daukela izan, gai hau da bakariko dela. Total, hau nahi genuen ikustean hau mitxo, ez duen dido batek eta lehen gabiltza. Silizioa ez dela gano zintaratu, dopizitu batu du, baina ala ere bendik aizta resistibitatean mutiztu, baina krispera da, biztin dugu eren bikalera zela. Ez ezerrez. Bale, Unión hace la fuerza. Elkartu behar ditugu. Bat. Hemen izenburua. Denago izenburua. Gero jarriko dut. Elkartu behar dut. Silizioa behar da. Elkartu behar dut. Izenburua behar dut. Zenen, orain behar badaztunak bai horrak hartzerakoan jarri behar dituen estruktura, gero gertatzen diren gauzak jarri behar dituen nik azpira, eta hor jarrituko dut. Ez da, aste pasarete horriko gainean, nahi badut garriago izan, kokatzen dut ze. Azkenean aste pasarete egin behar dute, ez da, bere estruktura jarri eta grafikak eta abar mundikak jazkira. Hartu behar dut. Silizio, kristalino bat. Argiko eskor bat, dopatuta, kasu honetan, pemotakoa, berezkenean. Eta hemen irudikatu ditut ez silizioko atomo guztiak. Eta hemen garrantzitsuena dira fosforokoak edo beste material batzuk. Hau esik dira nik dopatutakoak, hor tartean egongo ziren silizio pila bat. Fosforoak bitzeko igual milioi bat silizio. Marraztu ditut bakarrik dopatzean edo elektroia sartzen dituzten atomoak. Eta orduen bakoitzak elektroi bat sartu behar du, mugitu behar egon behar mugitzen hor aske, beste horren 12 elektroi, 12 atomo, harriko eskor bat. Eta elkartu behar dut, eide motatako batek. Hau da, magia. Eta hemen marraztu behar ditut boro atomoak edo hidrometro dituzten atomoen irudikapena, silizioz badak ez. Eta hauek sartzen dituzte, hauek dituzte sartzen den elektroia, hauek sartzen dituzte zulotxoak. Ez, baina ere, P-motatakoak asken astu ez, esan dizut P-motatakoa, baina P-motatakoa boroarekin, uste fosforozak, ez zulotxoak bai. Eta hemen N-motatakoak fosforozarekin, horrekin astu ez. Hauek, bakoitzak elektroa izan bet, eta horrela izango dituzte, baina hori, elkartu egin ditu. Gainera ikusi behar dugunez elektronikoekin nola funtzionatzen duten, hemen elektrodegenerazio, ikusi dugu nola gertatu, horrenik ez bakar egin bakar, biharriko eskor horiek elkartu ditu. Eta ziren ezen grafikak egiten. Lehenbiziko grafika bat izan behar da, konzentrazio grafika bat. Agatzuetan, isabela, eta analizia simplifikatu dut bintuzio batea, eskotan. Hemen hori jartzen bat nagoituz. Konzentrazioaren atatza. Hemen ezkerrean daitu zulotxo pila bat. Zulotxoen konzentrazioa P bezala. Izendatzen dugu, balio horretako adibidez, eta uniformea da. Hemen ez dago distribuzio ezberdinik, balio horretako da, atatza dela. Eta bestaldean ez ditugu elektroia. Zaintzak gutxiago, gehiago, baina demagun balio berdinak dut da. Egin dugu gauza bakarra da, elkartzerakoan, bi konzentrazio hauek dituzten materialetik, elkartu dira. Baina gauzak gertatzen hasi behar dira. Begira. Hemen begira, elektroi bat, temperaturarekin libre mugitzen, eta hemen nahiko ondoan, zulotxo.
zulotxo falta, elektroi falta. Karga positiboa bezala funtzionatzen duena. Beraz, horren gertu dauden elektroi hori, eta zulotxo hori erakarrita sentitu behar dira. Eta bakarrik elkartzagatik, elektroi hau onuntza joan behar da eta bete egin behar du. Balio gabetu behar du. Desagertu behar da. Elektroi hau eta zulotxo hori desagertu behar da. Elkartu direla. Berdina, honek eta onuntza pasatu behar da, eta elkartu behar. Eta hau, honek irabidez. Intuitiua da, ez? Elektroi bat, zulotxo bat uno, bete behar du. Gertatu behar den urrengo gauza hoxe da. Hau zen, fosforo atomoak elektroi bat gehiago zuela, baina elektroi hori desagertu zaio, estaldera edan zaio. Hau da, atomo bat elektroi baten falta. Atomo bat elektroi baten falta, karga positibo, ioi positibo bat ezela funtzionatzen du. Honi berdina gertatu zaio. Bere elektroi askertzegoela, baina karga kopurua zero eginez, joan egin zaio. Orden, bera gertatu da, protoi bat gehiago egin, karga positiboa. Hau egin gertatu zaio alderantziz, horze goi zulotxo bat, baina karga kopuru osoa zen zero, eta elektroi bat ailegatu zaie. Eta hor dago oso, karga sentitu delako, eta bera gertatu da, atomo elektroi batekin gehiago, karga negatibo bat bezala, ioi negatibo bat bezala. Berdina gertatu zaio adibidez beka. Bigarren lerro hontako elektroi hori. Eman hauek ere eta kontzatzen direla. Eta hauek geratzen direla elektroi baten falta bezala, positiboak eta hauek negatiboak. Hirugarren lerroko horietakoak zer gertatu behar zaio. Urrunago daude, baina horrein suposatu erakarrita sentitzen direla hauek. Urrunago daude, baina erakarrita daude hori pasatzen duzio. Baina, aurreko urratxo horiek gertatu direlako, ikusten daukatuko hemen, begira zer gertatu hemen. Eregu elektriko bat sortu da. Mugimendu horren kontrakoa. Beraz, elektroia naiz eta erakarrita egon zulotxonekin, eta neko bertu egon pasatzeko, aurreko urratxoetan gertatu den sortu egun elektriko horren ondorioz ez dinda. Hori da gertatu dana, bakarrik elkartzeagatik. Bale. Bera, aztertu dezagun. Grafikoki, hasiera nola geunden. Urrengo urratxan gertatu dena, konzentrazioaren ikuspegitik hau izan da. Konzentrazio. Zulotxo konzentrazioa ben. Hagen duen, material osoan, baina ben desagertu egin dira. Konzentrazioa mugiztu egin da. Hau da, zulo konzentrazioa, hemen gerturatu garenean, mugiztu egin da, eta elektroi egin berdina esatzu da. Hagen duen hau edo badakago, baina hor numan, dira beste dira pasatzen. Hau da, elektroia karrutzen zatu dira, eta zulotxoa karrutza. Zer gertatu da hemen, konzentrazio ezberdinaren ondorioz, korronte bat sortu da. Korronte hau izan dugu momentu batez. Hau dira karrutza pasatu arte, korronte bat eta korronte hori. Konzentrazioaren ondorioz denez, difusio korronte botatakoa da. Gauza da, korronte horren ondorioz, ioi sortu dira, egun elektriko bat sortu da, eta hori negoz gehiago botatzen dira, eta gehiago da. Horretik dikatu behar dut. Hemen azken irudikatu behar ditut, hemen ditudan karga, ioioien karga. Arratz honetan. Ixa arratz honetan, orain hemen vertikalan, hemen hau izango zen, konzentrazio arratza. Horein karga. Horekan, zer gertatu da? Hemen ditugu elektroiak direla kargak, baina karga orokorra hemen zero da. Zero da, elektroi hori, alkan ioiak, baina hemen bakarrik karga positiboa gertu dira. Eta hemen bakarrik negatiboak. Zate honetan, tarte honetan bakarrik. Beraz, hemen, karga ikuspegitik izan behar dugunen. Karga positiboak. Hemen. Positiboak. Eta hemen negatiboak. P materialan, negatiboak.
Eta gainera, konzentrazioa badakigunez, hartu dezakegu ze balio daukan karga horreko. Zer konzentrazioa denez, ez dakiz ematen unitate, volumenaren arabera, hemen daukagun karga izan behar da. Elektroi kopuru bat, zeren elektroi bakoitzak uzten du ioi positibo bat, bider kargaren balioa. Eta gertatu behar da, zulotxoen kopurua, bider balioa, baina negatiboak geratu dira, ioiak negatiboak dira. Eta ibaroko gara dut. Eta horren, karga distribuzionek zer egin behar du, eremu elektrikoa. Tamen erabil behar dugu Gaussen legea, elektromagnetikoa. Dimensio batera simplifikatuta. Ematen digula eremu elektrikoa eta kargaren arteko erlazioa. Horrelaxe, azaleran daukagun eremu elektrikoa da berdin, pilatuta daukagun karga kopuru hor, zati, permitibitatean da, horrelaxe, Gaussen legea. Beste egitez elektromagnetikoa, eta horren lortu behar dugu karga kopuru jakinda, ze eremu elektrikoa sortzen zain. Eta hemen, karga kopuru dutzen dugunez, hemen izan arrezko hori zumeta, biderko, zati. Biderkin, bider konzentrazioa. Orokorrean konzentrazioa eta elektroenergia. Eta hemen simplifikatzen behar dugu ardatz batera, hemen izan behar dugu eremu elektrikoa, bider, hemen bazalea. Gauza guztak egiten barri esan duzuan, egiz jakin dugu, bidera zatela. Eta karga kopuruan da, hor daukagun karga balioa, bider volumena. Zabalera bider egiz. Pixkatea markatzen horren urratxau. Gauza formula erabiltzea izango zen, eta simplifikatuta ardatzen dutara, horrelaxe beratu zen. Eremu elektrikoa bidera zatela, eta karga pilatuta volumen horretan. Eta ez zer jatetan zaten, posiblera egizo erantzea eta gehiago aurrera biltzeko. Bat zeti permitibitatea, konzentrazioa edo bat edo bestea, biderko, bider, isa. Hori alde bat. Gauza isaren ondorioz dagoela, eta argia usteko egin behar duguna da honen deribatu egin behar dugu, deposikatzea batela konstantea. Esan ez, karga negatiboa daukagunean horrelaxe konbanda izan behar dugu, eta positiboa denean horrelaxe. Hau deribatu egiten behar dugu. Geratu behar da, konzentrazioan bideru. Hau izan behar dugu, hemen izan behar dugun eremu elektrikoaren urratxo honetan. Manda hori duen eremu elektriko bat. Hau da, karga negatiboa guetan gora baina bezatu, horrelaxe. Eremu elektrikoa. Positiboa denean horrelaxe. Handitzen eta txikitzen ez, duzan ez duzko negatiboa, ez eta handitzen eta dean maksimoa eta gero murrizten. Eta atar bakoitzaren manda, kasu honetan izan behar da, bat zati, negatiboa eta horrelaxerako. Atar honetan daukagu ND, konzentrazioa, bider, karga. Eta beste honetan manda da, antzekoa, bat zati, positiboa, lurrak gaudenez, akzepto biderku. Horrela
Baina, gauza, horrelaxiko karga konzentrazio honekin gauz zeri esker, garela, eremu elektrikoaren balioa kalkulatzea horrelaxe. Hau, garantzitsua izan behar denez, eremu elektriko honen maksimoa benerdian dagoenez, izena jarri behar du, piko eremu elektrikoa. Horein ez daukala eragini, baina horrelago. Horrek, gaitezen bat guztak dira egin. Konzentrazio ezberdin. Ondoan daudelako, mugitzen dira. Difusio korronte bat sortu. Difusio korronte horren ondorioz, edota alde batera edo bestera pasatu direlako, karga hauek sortu dira. Karga hauek eragin dute eremu elektriko gorri hori. Horrek, saiesten du hauek gehiago pasatzea. Eta horretik, beste zerbait gertatu behar zaigu. Erdierole batean, eremu elektriko bat baldin badaukagu, korronte de desplazamiento bat sortu. Honen ondorioz, eremu elektriko bat daukagunez, korronte de desplazamiento bat sortu gara, nola ditu. Y más abierto es desplazamiento bat. Korronte bat izan behar dugu. Hau da, horekan hemen, baditugu, elektroiak, hemendik horuntza pasatzen aldien behin bat, erakarrita zertzen delako zurutxoarekin, difusio korronte bat izan behar dugu. Eremu elektriko honen ondorio zegoen behar da bai alderatzeko mugimenduan, eremu estaldera pasatzen, baina gauza da, horeka bat izan behar dugula. Hau, gertatzen ari diren pauso horiek horrelaxe, eta hau gertatzen direnak, berdinak izan behar dira horrek. Osea, guk elkartzen ditu barriko eskor horiek eta badugu ez dagoela ez gertatzen. Baina gauza gertatzen hori dira. Elitien badabiltzatzen handi bat eta bestera mugitzen. Kontzentrazio ezberdina daudelako eta eremu elektrikoaren ondorioz. Osea, horrekan, antza hau dagoen barruan, baina balio gartzen direnez ez dira ikusten. Badirudi ez dagoen zerraz. Eta azki, osea, honek eragiten du hau, eta eremu elektriko bat baldin badaukagu zer izan dago. Potentzia diferentzia bat. Hau baldin badaukagu, zer izan dago. Eremu elektriko bat baldin badaukagu, bai. Integratuta zer sortu zen. Potentzia diferentzia bat. Bale? Eta hau neurtzen badegu, hemen sortu den eremu elektriko hau. Neurtzen badegu, balio horiekin, banda horiekin, hau, formula gero jarriko dut, baina hau, neurtzen badegu zuek, baina zen bat ateratzen den. Gutxi gora bera. Osea, bi herriko xikologi dopatik alkartzen baldin baditugu, sortzen da barkoan eremu elektrikoak, eta horrek eragiten duen potentzial bat da, azkenean lotu ditugu gauzak. Hau diodo bat izan behar da, azkenean. Eta potentzial hori irudikatzen badegu garrantzagoetan, ja bukatzeko, horretan daukazuela, hau ja ezan izango horren garrantzitsua, ja bukatzen gatik, abertzen dik ustarritu azkitik, hemen egin dut. Bai. Ixan, baldin irudikatu behar dut, etxiga, edo potentzial hori, dara, funtzio honen, eremu elektriko honen, integrala. Hore zortzen bagian dut hau, integratzerako lan gora joan zaigu. Eta balio guzti hau da 0,7 punti hori. Kondensadoretxo bat, txiki bat sortu zaigu hor. Kondensadoretxo bat kargatu dut horrelaxe. 0,7 punti hori eragina. Vale, orain bai. Menos, aurkezten dizuet, diodoak bi herriko xikorrekin egin da. Aunque total, semejante rollo, diodo bat egiteko, zen total diodo batek ez du egiten oso gauza interesgarririk, ez? Baina, izpi pasatzen eduz, gauza horrela
spoiler egin bat zaituzte. Biaren goizkor beharrean, 3 elkartzen baldin baditugu, transistoera egin da. Eta hori hau egin dela, balabazu bere, premio hori. Eta ja azkenik, eta hori ez dut garratzen. Baina jarri, totalia. Nik esan dizut hemen 0,7 voltioak garratzen ditela. Bata laborategira, biaren goizkor horiek elkartu eta neurtu behar ditu. Ja 0,7 voltio horiek hor daude. Eta 0 neurtzen da. Zergatik. Okasi ez dakit kontatu edo ez kontatu zer nestu ez daitezte. Garrantzitsuna hor nuken da. Hau berdea garrantzia handirik ez dakarako. Baina berez eta polimetroa jarri dut eta hemen eta neurtu behar du. Eta 0 voltio ez ditut ikusten 0,7. Zergatik? Totakia, ez da zer ikusi. Egin bezik eta hemen metala jartzen baldin badut, hemen gertatu behar da, hemen gertatuko dena antzekoa. Metala gitu elektrik pila bat, hemen zuen lotxoak daude, erakarrita sentitu behar dira, eta hemen geratu behar dira karga negatikoa, hori positiboa. Hemen, metal, hemen elektrik pila bat, zerretako behar dira, hau joan behar dira horretza, baina asko daude, erakarrita sentitu behar dira, eta hori erakarrita horretza. Hori. Hemen gertatu dena antzekoa, baina metalarekin. Ez balea da betela da libre mugitzeko aukerarekin. Eta nahiz diodoarendako garrantzitsua ez izan, hori, ikusi behar dugu zerrak deitzen dela. Horrek eragingo zuen, oraintxe, ardatz honetan erakutsen badigu, ere elektriko hauek, bai hauek, ikusten zuen norabidean ez da, eta norabidean positiboa jarrela dugu, benetan gertatzen ari dena multimetroa neurtzen ari garen zirkuito guzti horretan da hoxe. Eremu elektriko bat izan gara gomen, honen norabide kontrakoa, abizu bat egin. Bi horiek konpentsatu behar dute 0,7. Honen egiten badegu, hau bera, integrala, hau kontuan hartuta, hau izango dugu. Hau integratzen nazten bagia, negatibura gizkuia. Gero ez zerrez, gero hemen gertatuko zen igoera hori. Bertiden jo, eta hemen berri zen negatiboa, bitxiko zen dutza. Hau egin dutena da, hau egitxi, sin más. Guztio izan ez azten zaztibotileek. Baina, txan behar gandetzen, hor dutzen jo horretzizuna goiko arteak. Ni saiatu naiz, hemen dena bizitzea eta historia kontatzea, zer guzti lotuta daude, gure guztiak lotuta daude. Eta horretan hau horren argiztan, horretik baina gotura jartzen. Hau egin behar dut. Begira zer egin dut. Polarizazio eta bai, tensio bat sartu behar dio. Baina hori bat egin ez positiboa. Positiboa eta ikusi behar dut zer gertatzen. Hemen, hau da hemen, hau dira. Jo duatu, sartzen egizitatea. Baina ikusi zago zer gertatzen den. Mutur positiboa. Honek elektroiak erakartzen ditu. Edo tarzun lotxoak sortu du. Orduan begira, hemen horrek agatik. Horrekan ditugu gune hau, zulotxo gabe, hemendik gehiago etorri behar direnez,
edota, hemen hori gazte horiek aritzatorri behar direnez, honen ondorioz, zurotxoekin bete behar zizkieko. Horren hauek besartzen dira. Ioioik besartzen dira, zer hemen zurotxoak sartu dira eta elektriak egan dira. Hemen kontrakoa, hemen dik elektriak etorri behar dira, korrutaren ondorioz. Elektriak, bilatu behar etorri behar dira guntza, erragabita sepitu behar dira ioioiekin, eta bete behar dituzte, hau hasiera genuen bezala. Ioidik gabe, kargari gabe horretian, eta besi hasiera genuen bezala. Tarteko gune xederrerik sortu gara, hemenik. Zura esartu dira, hemenik. Elektria esartu dira, hor gara grafikoki indikatzen dira. Zer gertatu da gain? Lehendabiziko ziren, konzentrazioa. Ixi. Zurotxoen konzentrazioari, hor berdian dugu material guztia zehar. Behiz. Hor dutzaino. Eta hor txie. Hasiera bezala. Eta elektria berdian. Elkartu dira, kasi, hasiera bezala. Kargari buruz, asko ze gutxiago, hemen behar bada izten behar dugu. Zerbait, baina oso gutxi, oso medara, eta beste dentan karga negatiboak oso medara. Esa ertu dut. Eremu elektrikoari ondorioz, eremu elektrikoa begira, jode, hau integratzen bat dugu, gauz delaka. Horrein, duen hori duen eremu elektrikoaren balio politiak gelarra, hori izten behar dugu, asko zetxik. Hau da, geratu zain, hau material normal bat bezala. Hemen ez daukagu eremu elektrikorik esia bezala funtzionatzen elektrikoen pasabiderentzat, ez daukagu beste kargarik. Hau ikusi dezakegu, material normala karga horiekin libre mugitzen. Daukagu ez karga pilatuta, ez eremu elektriko bat kargen mugimendua saihesteko. Ez daukagu zerraz. Beraz, pila hemen jarrita polarizazio honekin, hone esatzen ditu lan entzuruza. Hemen dik, elektriak aurkitu behar du material bat, erresistenzia batekin. Aurreko atalan, silizio kristalinoa ez hemen. Hemen kalkulatutako formula ematen digu erresistenzia balioa. Hau ikusi, hor klasiko behar duten material hori, pila horrek ikusi behar du horrela xe hemen. RP, kalkulatu dugula formula horrena, eta RN. Eta paketa mailaren arabera, hauek guztu ditzakegu nahiko. Resistenzialik nahiko txikiak izan. Ez ebale perfektuak bezala, baina txikiak izan behar. Horrela sekundarizatzen badugu. Desagertu delako, eremu elektriko hori. Eta hori bai, hau grafikoki laborategian, harriko eskorroiek elkartuta. Eta iturri ajustatu ezakun iturri batekin urtzen badegu tensioa eta intensitatea, hau xatera bat zaigu. Hau xatera bat zaigu. Tensioa zelaga sartzen, eta esio desagertzen denean, 0,7 voltioko esio desagertzen denean, hasi edan dezima batzukin, ez da bidatzen. Baina 0,6-0,7 voltio horiek desagertzen direnean, bakarrik hori funtzionatu behar du, resistenzia txiki bat. Eazki, hori resistenzia dut. Ui, barura ez da dira. Eta hau da, intensitate hau, da esponentziala, eta hau ere bai formula bezala, hauxe da. Konstante bat, edo ez daugarri bat, bide erantzun esponentziala, tensioaren arabera, zati material horren barrandeko baten arabera, siliziaren kasuan, eni hori ez da konzentrazioa, eta bat, etuik, kasuan.
Tensio termiko. Kelma. Erantzun esponentziala tensioarekin, hemendik aurrera. Hauxe da, batzu zen izena, diolari buruz. Tensio bajo batzukin, asko bidea. Hau ikasi genuen, urbildu genuen, benetazko erantzun hau, hau ikusten zuen zela, urbilketa bat zela, ez atzo esan zen eredu bat zirela, ereduak eragile egiten, baina benetak gertzen ari dela hemen, hau da. Geratzen dira zutiko hau zanakala. Txoide? Beste tutake egiten dira tutake bat, hau bukatzeko ja. Ze korronte mota daukagu hemen. Hasieran? Hemen intensitatea pasatzen ari da, kasi oztuko gara, bakarrik materialaren erresistentzia daukagu. Ze korronte mota daukagu hemen? Ze errieroletan bi korronte mota daudela. Eremu elektriko bat baldin badago, despazamentu korrontea. Gauza da hemen, eremu elektrikoa desagertu da. Gabiltza tensioa hartzen, eroso bajoa da, hemen ez dago eremu elektrikorik. Hemen zegoena desagertu da, hemen sortzen da korrontea, pasatzen denean korrontea, da, zeren hemen ditugu elektrikoa bat, hemen zulo bila bat, hemen elektrikoa sartzen dira, hemen elektrikoa ateratzen zuloa sartzen dira, eta hemen erdian birkombinatu egiten dira. Hemen intensitatearen portaera, zuzenean dagoenean sistema hau gidatzen, da dena, nola bideo honetan, eta da difusio intensitatea. Ez da desplazamentu intensitatea, ezik eta difusio intensitatea asko zaila. Horren geratzen dut. Horren egin behar dugu, zuzenak ikusi dugu, zer dut, alderantzez. Horren, hemen N botatako ariko eskorra, hemen P botatakoa. Hor ditugu topak eta moak. Eta hori egin behar dugu hoxe. Horren izatu behar dugu, baina P muturra duken behar duen, eta hemen positif. Negatzen. Hende motatako material horretan elektroi pila bat. Erakarrita sentitura eta elektroiak erakarrita sentitura direnez, behar berdira adutzen. Eta geratzen berzizkibueten, karga positibo, zeren elektroia gadurten, asko ze gehiago. Horretan genituenak baino, asko ze gehiago zen behar ditugu.
Hemen kontrakoa, hemen negatiba. Elektroiak konutzaik egatzen eta zuloak betetzen. Asko zulo gutxiago, elektroi batekin hor kargatuta. Elektroi hauek, elektroi batekin, ioi negatiboa duzu. Baina horrekan baino asko ze gehiago. Inbertsuan hau egiten bat dugu, konzentrazioak egin duena hau da. Horein izan behar dugu, zurotxoak baina hemen hasi da bakarrik. Zeren bestilekoak bete egin dira, ikan zurotxo egiz dago. Eta elektroiak, hemen hasi egin behar ditugu, baina bestilekoak esartu zizkigu edo behar zailo dira. Konzentrazioak urru egin dira. Karga gehiago izan behar dugu orain hemen, asko ze karga gehiago izan behar duen guztua, eta negatiboan, ontzen hori ez. Karga gehiago, honek eragin behar duen dik, eremu elektriko akida bat. Horrek horrela behar orain asko ze gehiago, ontzaino eta onutzaino behar direz. Hauen bandak jarretuko zuten, balio berdinak direnez, Q bider, MD minus Q bider, N-a dukagunez, banda hauek jarretzen dute izaten berdinak. Bat zati epsilon, ez banda hori da. Zain badari negatiba ez, ez da gaizki jarritzen dira aurretik. Q bider zer negatiba da. Eta honek balda, eta hori eragin behar dugu edo kalkulatu egiteko, hau positiboa, batzaki epsilon, bider karga, bider konzentrazioa. Bantza berdiak jarritzen izaten da, baina konparatu eta horrekaren genuen eremu elektrikoarekin asko ze handiagoa da. Karga gehiago dago, eremu elektriko handiago bat da, eta zer eragin behar dugu horrek, saiestu elektroien pasatzea. Esi bat sortu behar du, eta kargak ez dira pasatu behar. Ez dira pasatu. Zer din behar du nahi? Polarizazio alderatzeko honetan, intentsitateak ez dugu izan behar. Venga, hasta luego. Bai horiek, bai zuzenean. Onutzen joan behar. Hemen, urruna goian behar behar. Piskat urruna goian behar behar. Gorratzen bat duzuen, eremu elektriko nire maksimoa hori piko piko eremu elektrikoa ditu diogu. Eta balizet, formula jarri gara zuzenean behar zugu, dizuete maitza.